Biziki itxaropentsu eta baikorrak gara, ez genukelako ulertuko gure kontrako erabaki bat. Testu guziak alde ditugu, orain falta dena da bakarrik epaileak arrazoin arazi dezan Bordaleko errektoresa, eta ez badute erabakia aplikatzen, eskatzen duguna da, berant hartuko duten egun bakots, isun bat zarrazaten Hezkuntza Ministerioari, beraz espero dugu arrazoinak gain hartuko duela. Joan den abenduan zirkular bat atera zen erraiten duena azterketak euskaraz egiten aldirela, eta beraz azterketak euskaraz egiten aldira. Eta azterketa horien baimentzeko badugu ere hitzarmen bat, 2019koa dena, eta erraiten duena ahozko handia, basoko ahozko handia euskaraz egin dezaketela ikasleek. Testuen interpretazioa izanen da, hor dependitzen du, nola interpretatuko dituen testu horiek, behaz bada konbenioa, bada gero hezkuntza kodigoa, eta behaz hor beharko du epaileak trenkatu. Jarraitzen dute Euskararen erakunde publikoa ez dela egokia halako hitzarmen bat egiteko, beraz zertan ari gara, Euskararen erakunde publikoa osatzen dute estatuak, Akitaniak, departamenduak eta Euskal Elkargoak, eta orain Hezkuntza Ministerioak dio ez dela legitimoa olako hitzarmen bat egiteko, azken finean egitura publiko guztiak ordezkatzen dituen erakunde bat. Zu esperantzak bai, esperantzak baditugu, erabaki baikor bat ukaitea, zen eta ikusi dugu behaz epaileak galdegi dituen xehetasunetan, ari zela gogoetatzen konkretuki erabaki baikor hartzen bat zuen, ea teorikoa izanen zen, ala praktikoan izanen zen posibilitaterik. Behaz hauzko handi hori, zera eskolaz ere pasatzeko posibilitatea, erakasle nombre handian izanez.